Hurrengo minutuetan komunikazioari, kirolari eta euskarari leioa irekiko diogu eta horretarako gurekin daukagu Izar Mendigunena, Aiaraldea proiektu komunikatiboko kidea. Kaixo, Izar? Kaixo. Bueno, aurkeztu berri duzue euskaraz egindako kirol urtekaria Aiaraldean. Bueno, nondik datorre ideia, 200 orritako lana da, hainbat talde eta kirolarikin egon zarete. Bueno, konta iguzu apur bat ideiaren abia puntua. Jaio berri den egitasmoa da, Aiaraldea edabideak berez 10 urteko ibilbidea du atzetik. Ehunka bazkideren ekarpenari esker gauzatzen du bere lana, tokiko komunikabide bat da, eta euskara hutzean, bai webgunaren bitartez multimedia formatu ezberdinetan, izan artikuluak, argazki reportajeak, bideoak, eta baita 15 ekari baten bidez, Aiaraldea hemen egunkariaren bidez, eskualdea du komunikazio eremu. Zentzu horretan ikusten genuen, kirolaren baitan, kirol komunitatearen baitan, 3.000 lagunetik gora zeudela antolatuta. Baina kirol talde eta kirolari edo kiroltzalen norbanakoen artean, euskarak ez zeukala nola baiteko, presentzia edo joko zelai horretan ez zuela gure ustez merezi edo behar duen espazioa. Zentzu horretan edabideak eta Aiaraldea ekintzen faktoriak betianik helburu hori izan du ez euskararen erabilera sustatzeko edo normalizaziorako ahalik eta komunikazio tresna gehien herritarren eskura jartzea. Eta hortik dator pitin bat ideia egia da, 3 urte eman ditugula honekin ez, gure umetxo berri hau aterako dugu ez dugu aterako momentu egokia, inoiz ez dago momentu egokirik eta aukerak aprobetzatu behar dira, beraz aurten kainean abiatu genuen prozesu hau, kirol taldeekin harreman bira bat egitearena, jakiteko gaur-gaurko zenbat kirol talde zeuden aktiboki, zenbat kirolari barne hartzen zituzten, eta horren oinarri horren gainean eraiki genuen argitalpen honen oinarrizko proiektua nolabait esateko. Nabarmendu nahi dugula, komunikabideak ere balore zitzaile, funtzio zitzailea duen aldetik, saiatu garela eta irakurleak ere nabarituko du, kirola ulertzeko modua edo ikuspegia zeharo zabaltzen. Lehenengo zatian topatu litezke, kirola eta euskarari buruzko erreportajeak, kirol nutrizioari buruzkoak, kirola izia deitu diogun sekzioa, noiz nahi egiteko planak edo holako serietxo bat ere badago, ze gehiago dago eskualdeko hainbat herritarrek kirol bidaia ugari egin izan dituzte ez, esate baterako 80ko markadan Eneko Atza Laudioarrak munduari bira eman zion, Elkanok esatu zuen ibilbidea oinarri hartuta belaontzian, edo Ane Intzaurraga Orozkoko gazte bat dago eta 9 urte dituena, eta bera berez lanbidez erizaina da, baina bere aisialdian ibili da Himalaian trekinak egiten, urpekaritza Tailandian egin du, Zelanda Berrian kaiak gidari ibili izan da, eta herritar ezberdinen esperientzia, ezagutza eta lorpenak osagai guzti horiek heltze handi batean sartu eta 200 orritako aldizkaria da izan da emaitza. Eta bertan 1.700 kirolari inguru azaltzen direla komentatu dugu lehen mikrotik kanpo. Hortaz, komunidadea eratzeko ere tresna bada bertan herri ezberdinetako, eskualdeko herri ezberdinetako kirolariak eta pertsonak azalduko direlako eta komunidade horren eraketan ere euskaraz. Nahiko genuke izatea eta bereziki jende gaztea ez. Gaur egungo kirol talde, klub edo elkarteetan, arrobi oparoa dator, txikitatik hazten dira ongizateari begira ere bai, jarduera fisikoa praktikatzen, eta zentzu horretan garrantzitsua iruditzen zitzaigun, guk dakigula behintzat, orain arte ez dago kirol talde edo jarduera guztiak elkartzen dituen proiekturik. Beraz, baldizkari honen bitartez euskara bilakatzea euren elkargune edo komunikatzeko hizkuntza. Eta hor fitxapilo bat azaltzen dira, 200 orritako lan horretan, esan duzu bitan banatzen dela, lehendabiziko blokean ez, gehiago erreportaiak eta elementu albistegarritasuna daukaten kontuak, eta bigarrengoan fitxa formato horretan ez. Zenolako feedbacka jaso duzue talde eta kirolarien partetik?
Gustu dugu, ikusmira handia eragin duela sortze prozesuan bertan, ez? Planteatzen diozunean Jone Bazterra laguna txirrindularitza egokitua egiten duen Orozkoko beste kirolari bat. Edo Maialen Solaun itxua dela eta goalbol kirola praktikatzen duena dira bi praktika ez ezagun, kirol eta komunikazio edo Daviden munduan apenas presentziarik dutenak, sozializaziorako ere bai laguntza gutxi eta gehitzen badiozu ja horri emakumezkoa direla, are gutxiago. Orduan, hasieratik babes handia jaso dugu, bai iturri asko erabili ditugula, asko pentsa. 150 kirol talde baldin badira, bakoitzaren atzean, gutxienez pertsona bat, horien atzean zenbat jokalari edo partaide dauden, ez? Orduan, denak oso beso zabala hartu dute egitasmoa, eta denak ikusteko irrikitan daude, beraz, imaginatzen dut, bendua eta urtarria izango dela. Lehenengo, gure umetxoaren lehenengo asteak eta urte luzerako geratzeko espero dugun proiektu bat. Eta harrerari dagokionean, tradizio handiko eskualdea da. Bai kirolariak ematerako orduan oso emankorra, baita ere zaletasunari dagokionean, eta horrek ere agian erraztuko du. Bai, egia da aurpegi ezagunak ere bilatu izan ditugula, Iñaki Isasi Flores adibidez, Euskaltel Euskadin ibilitako txirrindulariak elkarrizketatxo bat dauka, baina bai azpimarratu nahiko genuke ere bai privilegiatu edo prestigiorik gabeko herritarrei tarte handia eskaini nahi izan diegula kirola badelako edonoren eskura dagoen jarduera edo arlo bat, eta hori ere bai azaleratzeko ahalegina egin izan dugula. Eta, asteburu honetan eskuragarri egonda, badagoeneko eskuragarri dago, Izar, nola lortu liteke? Nola lortu litekeen? Amesten, saiatzen ez dena ez da inoiz posible, ez da esaera, iraungitzen den esaera bat, alaxe da, guretzako pentsa ezin zen duela 10 urte, eremu erdaldun batean euskara hutsezko komunikabide bat sortu eta elikatzea posible izango ditzatekenik. Eta joan zen handitzen, eta egunkari bat, zein aro digitale batean, bizi garen belaunaldi berrientzako ere bai, zalantzagarria zen ez, eta ikusten da, zelan jendeak erantzuten duen, jendeak informatzeko gogoa ere badaukan, eta zentzu horretan komunikabideok ere bai, proiektu eta tresna berriak herritarren eskura jartzean, erantzukizun bat dugula uste dugu, eta posible da, eta demostratu dugu, eta espero dugu ikasten jarraitzea, proiektu honetatik ere bai. Eta gida, 3 eurotan salduko duzue, hori ere bada nobedaetako bat, eta ez da bezala, orain herritarren erantzunaren zai, ez? Bai, prezioa pizka simbolikoa da, logikoa den bezala. Bai, oikoa baino desente merkagoa da, horako gidak sortzerakoan. Bai, 200 horriko aldizkari liburuzka bat da, Pirenaika izan dugu referentziatzat eta helduleku gisa, baina ez da egitasmo hau ez da bakarrik aldizkari batera mugatuko. Hilabete honetan abenduan zehar hainbat ekitaldi egingo dira, aurkezpen bira bat osatuko da, eta tartean aurkeztuko dugu Aiaraldeko kirol triviala, eta bertan bildu ditugu aldizkari horretan pilatutako edukietako batzuk. Egunean behini kompetentzia. Egunean behini kompetentzia bat egiteko, pizkatxo bat ere bai, adin guztietako gazteak, ez bakarrik nerabeak, helduak ere bai pizkatxo bat ziztatu, eta gure inguruari begiratzeko ohitura izan dezagun alboko pertsona edo taldearen lana ere, eta ezagutza balioan jarri eta partekatu albaldin bada, zoragarri hori alde batetik eta beste alde batetik hainbat solasaldi eta mahai inguru ere izango dira, esan bezala abenduaren 13an abiatuta aurkezpen ekitaldiarekin, Oxigeno Euskarari 6.000 metroan ere dokumentala aurkeztuko dugu, bertan ibili baiziren 3 Aiaraldeko gazte, eta nerabei edo hezkuntza zentroi zuzendutako saio bat izango da, Laudioko zinema aretoan eskainiko dena, eta horren ondotik aipatutako trivialen aurkezpena egingo da Artziniagan, hori abenduaren 19an izango da, Herriko Museoan Artziniaga Museoan, eta azkenik abenduaren 26an Aiaraldea ekintzen faktorian bertan 5 emakume kirolarirekin mahai inguru bat antolatu dugu, genero berdintasuna kirolean izenburupean, eta Maria Barbero motorgidaria bideokonferentziaz hariko da gurean, Gentzane Aldai eskupilotariare izango dugu, Olga Artiñano
sokatiran munduko txapelketan zilarrezko domina eskuratu zuena, Jone Basterra Olagunaga txirrindulari egokituko kidea, eta helburua pitin bat, aurrerantzean ere bai, proiektu honi segida ematea, kirola eremu eta lorre guztietan jorratzen jarraitza beti ere tokikotasunetik eta euskaraz. Hortxe gonbidapena, mila esker Izar, eta izango dugu proiektu honen berri datozen saiotan.